Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arizkun, Baztango haranan kokatzen den herri bat da. Egun, 537 biztanle ditu hainbat auzoetan banatutak. Garrantzia handia izan du herri honek Baztango istorioan. Bertan, jauregi ederrak aurkitzen ditugu, baina baita ere Agoteen auzoa, Bozate. Sagardantza inautetan egiten den dantza bat da. Arizkunen ez ezik, Baztanen eta bertze inguruko herrietan bazituzten ere beren sagardantzak. Arizkungo sagardantza izan da hemen Baztanen etengabe mantendu den bakarra. Halare, 20. mendean galtzeko arriskuan egon zen. Bertako txistulariak eta baita dantzariak ere mantendu zuten eta gaur egun baita bertze inguruko herriko sagardantzak berreskuratu dituzte. Sagardantzai buruz erran, gaur egun zautzen dugule 6 sagardantza desberdine. Orai dela 40 urte, bakarrik Arizkungo sagardantza bizirik mantentzen zen. Eta gero elkartasuna dantza taldeen barnean, hasi ginen berreskuraketa prozesu batean, eta berreskuratu ginen Amaiurko sagardantza, 80 hamarkadan, eta gero Erratzuko sagardantza, eta hurrengo hamarkadan Elizondoko sagardantza egin ginuen, eta beranduago Lekarozko eta Baztango sagardantza ere berreskuratu ziren. Inauteko dantza dire, irakurri izan dut sagardoi buruz solasten duten tratado batzuten, sagarra biltzen zelaik dantza egiten zen, baina hori ez da hola. Denak lotzen dugu sagardantza inauteko dantza batekin. Orduen, danbolin nausiek eta danbolin nausi lagunek egiten zuten dantza hori.
Ez dugu antzi behar, danboli nagusi horiek, mutilek, bi gazte ziren, herriko gaztek, eta alkatek hautatzen zituela. Eta danboli nagusi horiek hautatzen zuten bere lagunek. Gero horiek bai mutil-dantzetan, bai sagardantzetan, sokadantza zeremonialetan parte hartu behar izan dute, edeki behar zuten dantza horiek, eta inauteetan behar zuten hori, sagardantza. Eta sagardantza batean eskatzen zuten diru bat. Zenbait etxaldein parean eta ostatudan parean dantzatzen intzaten zen, eta diru biltzen zen. Lekarozen kantatzen zen mantelina buruko erreala bolsako, zaharra gaztia baino hobedu dantzako, trararaldararaldai. Ikusten da, ibiltzen zirela mantelina batekin, inauteko dantza, joaldunek bere garaian ibiltzen zuten ere mantelina batekin edo trapu beltz batekin, eta hori emakumezko airea erakusten dute zeran dantzatzen zelaik, inaute asteartean dama eguna zen. Ez bakarrik Arizkunen, erratzun dama eguna zuen izena egun hori. Arraio zen ere bazuzten beren damak. Astearteko inauteko personaia principala dire damak, zirela herriko mutilek. Eta horien tartean sagardantzariek. Eta sagardantzariek egiten zuten, hori, sagardantza. Gero bazen botilero bat, ardua banatzen duena, gaur egun biziri baitago. Eta hori botileroa ere hautatzen zen, berak eraman behar zituen ardoin kontuek, eta bazuten herriko etxetan beren ardangelak, eta ardoin kontuek gestionatzen zuten botileroak. Eta hor ere parte hartzen zuten, sagarra banatzen, ardua banatzen, eta hori. Gero ikusten, ohartzen bagara ze dantza mota diren, batzuk dute halako ibilaldi bat, eskuegoiti, nahiko erreberentziala, goraipatzeko etxe batzuk iduri dute direla, eginek. Gero urratsak dute jota fandangoin urratsak, eta balsein iduriko urrats batzuk. Horrek, erran nahi du, jota fandangoa 18. mendean Euskal Herrian hasi zen edatzen, batez ere 19. mendean edatu zen jota fandangoa, baino sagardantzain pausoek, jota fandangoin urratsoiek, jota fandangoa baztanen popularizatu baino lehen, ja egiten zen sagardantzetan. Noizko diren sagardantzak? Ez du erraten al, zehazmeaz, baina nik diot 18. mendeko dantzak direla. Baztandik Madrileko inguretara agertu zirenak, hor izan ziren jende aipetuskoak, aberatsak eta bildu zirenak, eta ni uste jende horiek zagutuko zutela fandangoa eta jota Madrilen egiten zena eta berzelekuten, eta nolapaitere montatu zuten edo garai hortan dantza horiek baztanen danboli nausi egiteko, eta nolapaitere gazterie kontrolatuek izateko. Agintariek danboli nausien bitartez nolapaitere manejatzen dute gazteak erritualak egiteko, ospatzeko. Sagardantzak bere benetako testu inguruan baztango herri batzuetan dantzatzen dira inauteriak baino lehenago, gizakunde egunean zehazki. Arizkun eta Errazun. Azken urte hauetan neskak ere parte hartzen dute, eta horietaz aparte, zenbait hiriko dantza taldeetan
barneratu dira bere repertorioetan sagardantzak. Esan behar da baita ere Francoren garaian, 20. mendean, koreografia berri bat sortu zela neskak parte hartzeko taldetako ikuskizunetan, eta hori mantentzen da baita ere zenbait dantza taldeetan. Orain, dantzatzen den herri guztietan mantentzea ez da batere erreza izango. Sagardantza guztien topaketa mantentzea, gizakunde egunean ona izango da, honen jarraipenerako. Baina dena den, geroan edozein laguntza eskertzekoa izango da. Asmentan erran bezala, Baztango sagardantzak landa eremuko inauteekin lotura zuzenak dituzte. Doinuen aldetik, sagardantza guztiek iduritsuek dire. Dena dute alako pasarte bat tararan, nararan, arron iduritsuek, mugimendu beretsuek egiten dire dantza gehienetan. Eta adibidez, Lekarozko sagardantza berreskuratu zelaik, ez gintuen inor erakusteko pauso horiek, eta azkenean hartu ginen bertze sagardantzain dantza urratsen baterie, eta horiekin montatu ginen, restauratu ginen Lekarozko sagardantzak. Badakize jaunzkera, sagardantza guztietan jaunzkera bera dute, dantzari egaten dire xuriz bestie, espartin xuriek, aldike zapatil marronak edo ilunek izaten dire, galtza xuriek, ator xuriek, emakumezko pañelo handi bet, eta gero txuntxurro horiek, kapirote horiek, apainduek, eta mantelina. Gaur egun mantelina berreskuratu dugu, baina garai batean Arizkunen mantelina ere galdu zen, eta nik uste garai batean dantzatzen zirela gonazpikoakin. Ez daku inori hori erran, baina taxutzen dugu. Sagardantzariek erratzun konsideratzen dire damak, eta ez dute gonazpikoik erabiltzen, baina nik uste hori damain personaia inautetan, ez bakarri Baztango inautetan, Euskal Herri mailan eta bertze Europan ere ikusten dire damain janzkera iduritsue, non eta kolore xurie garrantzitsuena da, ez? Errituala ematen du kolore xuri hori. Errandut doinuek denak iduritsue dute, iruko erritmoa erabiltzen dute, bal, sain eta jota fandangoin erritmoak, eta neurrie iruko konpaseko neurtzen dire piezak. Arizkungo sagardantzarekin batera, bertze herriko sagardantzak ere berreskuratu dira, adibidez, Lekarozko sagardantza edo baita Erratzuko sagardantza ere. Baztanen bertan dago jatorria, Baztango inauterietan, zehazki.
batzuetan arabera, bai natura edo urtaroko dantzekin harremanatu behar ditugu sagardantzak. Honen harira, aipatu behar da, besteen artean adibidez, Luzaideko jantza luze, kaso honetan udarekin egiten dena, adibidez. Baztango mutil-dantzekin gertatu zen bezala, sagardantzak galtzeko arriskuan egon ziren. Halare, bertako txistulariak batez ere, pixkanaka berreskuratu zituzten. Ze soinu tresnakin jotzen dire pieza hauek, mutil-dantzak eta sokadantza bezala, xulubitekin, xistuekin, gero txuntxunekin, eta berriki sartu dugu sokazko txuntxun ere, garai batean, 17. mendean eta hemen 18. mendean jotzen zen soinu tresna baitzen, sartu dugu ere bai, eta gero txistu bigarrena eta silboteakin ere egiten dugu. Eta gero txistulariek garrantzitsuenak mantendu dutena sagardantza izan dire, garai batean badakigu pixuk jotzen zuela Arizkunen, Juan Miguel Jaurenak jotzen zuela Arizkungo sagardantza Arizkunen, haren gandik ikasi zuen Antonio Lizaldek, eta Antonio Lizaldek gero zenbait gaztei erakutsi zuen, egon zen Antonio Lizaldek egon izin zen 20 urteola sagardantza jotzen, ez, pixke gehiago, 28 urte inguruen jo izin zuen sagardantzak, eta gero ondotik erakutsi zion Maurizioi eta nire aitei ere bai, gaztea zela, Javier Larraldei, eta Mauriziok gero egon zen 1948 gaitzinet, 1976 zazpi hartio, egon zen beraz Arizkungo sagardantza prestatzen gaztei eta inautetan jotzen. Gero gantzen lantzera, egon zen, urte batzuk egon zen bai Antoniokin, bai Mauriziokin, etzen jo sagardantza. Javier Larraldekin ere pastu izen. Javier Larralde sartu zen sagardantza jotzen pixke hogeite bite 1970 urte horrenean, urtean, eta ibili zen 42 urte sagardantza jotzen. Tartean nire lagun izan dut, eta eta neonegia badaramazkit urtean dana bat jotzen. Aita esemein artean, ja badugu mende erdie baino gehiago sagardantza, Arizkungo sagardantza jotzen Arizkunen. Orai gero herriko txistulariek, nirekin batean, haitzen da Xavier Durruti, Joseba Indabere Silbotiakin, Eki Angebin egoten dare bigarren ahotsa jotzen, eta gero Atabalarekin, ez dugu beti bere izeten, baina egoten da aldike Maurixoin semea, egoten da Juan Miguel Iriarte, Felixen semeak ere ibili izan da urte haunitzetan jotzen, utzi zen du, eta orai Atabalarekin ibiltzen da Eduardo Laborra, eta aldike Oscar Fernandezek ere gurekin jotzen du. Erratzun Jose Xistu, Jose Teletxeak jotzen zuen, erratzuko sagardantza, eta 1962 urtean utzi zuen jozetik, eta gero han sartu zuen Mauriziok Arizkungo sagardantza erratzun. Eta orduen bizpiru urte gehiago jo izin zen Arizkungo sagardantza, Maurizio izin zituen bizpiru urte, eta ja desagertu zen erratzuko sagardantza eta Arizkungo sagardantza erratzutik. Gero 1983 ez naiz orai zazki hori zen, zurtea zen, berreskuratu ginuen erratzuko sagardantza, eta jo izan dugu erratzuko inautetan
urte gutiz, baino bai, jo izan dugu gizakunde berreskuratutako besta hortan, ez? Joala joko ziztulariek eta kuadrilla guzi. Amaiurren ere berreskuratu sagardantzat, urte batzuk jo izan dugu, baina gaur egun ez duiten. Aldik egin izan dugu hemen, zeran, gizakunden. Elizondoko sagardantza, Elizondoko inaute rural hortan egin izan da, berreskuratut ondoan, dudik gabe. Lekarozko sagardantza egin izan dugu Lekarozen, txistulariek, joala joko txistulariek, eta zera Baztango sagardantza, Baztango sagardantza gizakunde besta hortan, jo izan dugu, eta gero Baztandarra dantza taldea edo joala joko ateraldietan dantzatu izan dugu, eta jo izan dugu dantza hori. Dantzak eta generoarekin hasteko, aipatu beharra den lehenbiziko gauze da, nola dantzak izaera sozial bat duten. Eta izaera sozial horren baiten, aipatu beharra da, nola dantzetan herriaren izaera eta jendean sentimenduek agertzen diren. Orden, honen harire, erran beharra da, dantzak gandirela eguneratzen eta egokitzen. Bertzegize, espazioen egokituko bere funtzio sozial hori galduko litzateke. Ikusi da nola Nafarroako dantzetan, dantzak zaharrak dugun, berrixagokoak dugun, eta nola batzuk galdu diren eta bertze batzuk berriz lortu dugun dantzatzea. Honen harire, aipatu beharra da dantza ambiente hontan, bestetan sartuz gero, egin beharra dela banaketa bat. Izanen zela dantza eta bertzaldetik egongo ziren bailiak. Dantzari lotute, aipatu beharra dire dantza hauek dutela halako itxura ofizial bat. Itxura ofiziala zergatik? Alde batetik, pauso batzuk jada daudela egokitue, finkatuek. Bertzetik, boteredun persona bat bertan agertzen dela. Eta, akitzeko, aipatu beharra dugu, nola dantza hauek toki publiko batean indiren eta boteredun persona bat agertzen den, dantza begia ezin dutela edozeinek dantzatu. Ja, esklusiboago bilakatzen diren. Bailetan berriz, pauso horiek ez daude arautuek, eta itxura informalago hartzen dute aitzinekoakin konparatuz gero. Hemen ja sartuko zen genero desberdintasun hori. Emakumeak plaza hortan dantza horiek ezin dituzelako edozen momentuten dantzatu. Ikusi izan dugu historikoki dantza hauek emakumezkoak parte hartu dutelaik izan dela egun ez horren seinalatuetan edota jende gutxiago dantzatzen duenean. Bertzetik, dantza erritu gise hartzen badugu, bi polo daudela errango ginuke. Hala finkatzen du Turner antropologoak. Bi poloiek izango ziren alde batetik ideologikoa eta bertea sensitiboa.
Hemen, printzipioz, ez dago halako arazoik. Ideologikoa izango baitzen arau sozialena eta sensitiboa sensazioei edo sentimenduei dagokiona. Baina bi hauek uztartzen direlaik posible da personen beharra nahia bilakatzea eta nahia bilakatzen den momentuen arau sozialekin topo egiten duen eta orduen gatazka sortzen den. Ikusiko dugu geroxeago nola gatazka hauek dantzetan egunere oraindik ematen diren. Euskal Herrian zentratzen baldin bagaren ikusiko dugu emakume hauek ere beti dantzetan bigarren paper bat jokatu dutela. Egun hau modifikatzen nahi de eta aldatzen nahi de, ikusten dugun bezala plazetan ala nola bertsogintzan, bertsolaritzan Maialen Lujanbio dugun erreferente bat, ez, nola emakumeek botere hori eskuratzen ari diren, baina historikoki bertan lanketa bat egin behar izan den hau eguneratzeko eta emakumezkoak beraien presentzia bermatzeko plaza eta kasu honetan dantza hauetan. Arizkungo sagardantza ezagunena da. Besteen artean badaude beste sagardantza, baina dantza taldeetan ezaguneena Arizkungo sagardantza da. Inauterietan barruan mantentzea bere jatorrizko lekuan oso garrantzia handia du. Baztandarrak dantza eskolak, baztango hainbat dantzak ikertu eta irakasten dituzte. Horien artean, baita baztango sagardantzak ere. Hasteko, nolakoa da mutildantzen ikasketa prozesua? Ikasketa prozesu ez da beti berdina izan, baina nik kontatuko batzut gaur den egunean guti goiti nola ikesten den. Mutildantzak ikasteko normalean aurra zerela ikusten duzu plazan, eta orduan guti goiti erritmoa ikasten duzu, barneratzen duzu, eta ikusten duzu dantzakera nolakoa den. Eta gero gaur den egunean badugu dantza eskola, baztandarrak dantza eskola, eta orduan hor hasten gara beti erritmotik, erritmoaren ulerpenetik, gorpuzkeratik, eta gero lehendabiziko ikasten dira mutildantza errexenak, eta gaten gara geroz eta zailagoak ikasten. Mutildantza errexenak dira oinarrizko urratsak dituztenak, eta geroz eta komplikatuago, geroz eta urrats gehiago dituzte. Eta zein dira urrats errexen horiek? Urrats errexenak edo oinarrizko urratsak mutildantzetan dira erdizka, eskuin eta ezker izango liratekenak, bai? Eta gero badaude hoien variazio batzuk edo erdizkaren variazio izanen litzateke ezker batekin edo eskuin batekin eta gero baditugu bertze urrats batzuk baditu gaitzinet pasa, gibelat pasa, erdie, osua, baditugu urratset ezberdinak. Eta zein esan gezunuke direla zailtasun nabarienak? Mutildantzetan zailtasunik handiena nik uste dut dela memorizazioa. Oraindik ere gaur den egunean mutildantzak dantzatzen dugu laik plazan, zeren ez da atzen du behar mutildantzak gaur den egunean ere herrikoiak direla. Dantzatzen direla baztango herrietako plazetan, eta edonor dantzatzen altuela. Eta dantzatzen direlaik ez da urrats ikerten musikotan gertatzen den bezala. Orduan behar da ikasi memorizatu, gogoan hartu. Eta hori izanen da zailtasunik handiena. Eta gero, bertzu zailtasunik handiena niretako da urratsen arteko lotura hori polite egitea, goxo egitea. Pike urratsak ongi egitea. Pike urratsak ongi egiten baldin baditugu, albidetuko dakulako urrengo dantza urratsa ongi itera. Hori izango litzateke zailena edo findu beharreko gauzarik handiena. Eta dantzataldearen inguruan pixkatitz egiteko, zenbat zarete gaur egun dantzataldean? Guk ez dugu funtzionatzen dantzatalde bezala. Edo dantzatalde malin bagara, gara dantzatalde edeki bat. Gehiago gara dantza eskola bat. Lehen errandatzuten bezala, guk lantzen dugu gehien bat ez, lantzen dugu baztango folkloria. Eta jo ala jo da gure oinarrizko kulturtaldea, eta gero horren barnean badaukagu baztandarrak dantza eskola. Orduan, dantza eskolaren funtzioa da bertako dantzak mantentzia eta erakustia. Eta orduan, dantza eskola bezala funtzionatzen dugunez, gure inguruan dagoen jende guzie hartu behar dugu dantzataldeko kide bezala. Egia da, tarteka gaten garela handik arat eta uneta dantzak erakustera, baztango dantzak erakustera. Eta orduen ez da jende guzioi animatzen. Animatzen alda 10 lagun, 15 lagun, inditugu irtera desberdinak eta horren arabera jende bat edo bertze animatzen da.
Hoxe. Eta, nola ikusten duzu pixkat honen etorkizuna? Ba, etorkizuna ez sobera oparoa, nik uste dut. Etorkizuna ez dago modan folklorea. Eta gu saiatzen gara hortan, gu saiatzen gara transmititzen badela gure izaera sortzen duen gauzetako bat, baina ez utzi eskeinen datzua txiki bertzen. Bada gure izaera sortzen duen gauzetako bat, eta orduan saiatzen gara divertitzeko modu bat da, ez? Elkartzeko modu bat, jendarte egiteko modu bat, gu izateko modu bat da. Eta ez dago sobera modan, gaur den egunean, individualismoa dela eta kapitalismoa dela eta bertze divertitzeko modu batzuk daude modan, ez? Eta orduan, gu saiatuko gara, bizi dugun zera hau transmititzen eta jendeai ematen, baina, ikusko dugu, gero ere kontran baditugu, emakumeak dantzatzea ez dutenak nahi, horiek saiatzen dira boikota egiten, eta ez bakarri boikota egite dituzte, antolatzen dituzte bertze dantza emanaldi batzuk baztanen, bertze dantza popular batzuk eta ez dituzte mutilantzak sartzen. Beraz, hori ere ez dugu aldeko. Baina, argi dugu gure identidadean badela oinarrizko zerbait ere, eta hortan segituko dugu borrokan. Nolakoa da sagardantzen ikasketa prozesua? Sagardantzak ez dire sobera komplikatuek, baina batugu sagardantza unitz. Orduan, batetik bertzera ez daudenez aldaketa gehiegi, ikasketa prozesua da pixkat ongi gogoratzeko ze sagardantza dantzatzen ari zaren, eta pasoen konsekuzioi ongi gogoratzeko, nik uste dut inbiardara dena da, dantzatu baino leheno ensaiatu bizpiru aldiz, oroitzeko nola den ongi, eta listo, zen ikasketa prozesua, ez ditu dantza urratxo sobera komplikatuak ere, beraz, ez nuke erranen sobera komplikatua denik, bai. Eta oinarrizko pausuak zein dira? Oinarrizko pausuak ditugu. Hasieran beti bada agur bat, egiten aldena itzin eta gibelka edo bals moduan, gero normalian etortzen da sagar joku bat, eta ondotik erronbo bat. Dantzatzen da, 4 lagunek dantzatzen dute, eta dantzatzen dute bikoteka. Orduan, bikotean egiten den jolas bat bezala da. Orduan, sagar jokua, ronboak, eta gero ere normalian dantzatzen da jota bat tartean. Orduan, erritmo aldaketa txiki batzuk ere ematen dira, eta kabaia berriro agur bat, eta listo, bertzik ez du. Eta zailtasun nabarienak zein dira? Nire ustez, lehen errandatzutena, zailtasunek handiena da jakitea ze sagardantza dantzatzen aizaren lekauzkoa dantzatzen, amaiurkoa dantzatzen, aizkungoa, baztangoa, elizondokoa, eta horren arabera oroitzia ongi nola den pausoen konsekuzioa. Gauza txiki horiek zen, adibidez, lehen dantzatu dugun lekauzko sagardantzan balsakin hasi gara, baina amaiurkoan egiten dugu aintzinta gibel. Gauza horiek ongi oroitzia da nik uste dut zailtasunik handiena. Eta gero zapela. Zapelik gabe dantzatzea egiten da, baina zapela duzuleik, aurpegi estalia duzu eta gehiago kostatzen da ongi oroitzea zein behar den. Eta nola ikusten duzu dantzaren etorkizuna? Da dantza bat dantzatzen dena inautetan, eta eskia egiten den bitartean ikuste dut inen dela. Gaur den egunean dantzatzen da arizkunen eta arizkungo inautetan eta gizakunden, eta gero emanaldi konkretu batzutan. Egie da, herri guztietan ez dutela dantzatzen haien inautetan sagardantza, eta orduan badaukate galtzeko arrisku bat. Baina, gu saiatzen gara transmititzen eta momentu desberdinetan ere bai dantzatzen, erakusten nola den, eta ikusiko dugu zein den etorkizuna. Eta arropari dagokionez, nolakoa da? Xuriz, gaten gara, xuriz bestie, inautetako arropa hoi. Faxa bat, gorrie, alde banatan ditunak bi muturrak, eta gero bandak, gorriek eta berdiak, edo gorriek eta urdinek, edo berdiek eta urdinek, binaka, lehen erranditudan bikoteen arabera. Lepoan zapia, zapi portugesa edo loreduna, eta zapela, eta aurpegi estalie beti. Zapatak ere xuriek. Eta galtzerdiek ere bai.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.